Gaur egun, adimen artifiziala gure eguneroko bizitzaren parte bihurtu da. Mugikorretan, aplikazioetan edo sareko zerbitzuetan erabiltzen dugu ia konturatu gabe. Sistema hauek ikasteko, datu multzo handiak erabiltzen dituzte. Irudiak, ahots grabazioak edo bestelako informazioa aztertuz, algoritmoek ereduak identifikatzen ikasten dute. Baina datu multzo horiek ez dira beti orekatuta egoten. Batzuetan profil jakin batzuk beste batzuk baino gehiago agertzen dira. Eta horrek sistemaren ikasketa baldintzatzen du. Horren ondorioz, sistemak ez du berdin funtzionatzen guztientzat. 3 sailkatzaile komertzial aztertu zituzten Microsoft, Facebook eta IBM eta 3etan emaitza bera lortu zuten. Emakumeen aurpegiak okerrago sailkatzen ditu sistemak. Esateko, Facebook-en kasuan emakumeen errore tasa gizonezkoarena baino 20 aldiz handiagoa da. Horregatik, adimen artifiziala garatzerakoan funtsezkoa da, datu multzo anitzak eta orekatuta daudenak erabiltzea. Teknologia bidezko diskriminazioa saihesteko.